aurten eunda borroka marrute bila, eta ba, aukera politxea da gu operatzeko, eta gurekin, familiekin batea, gure langile, langile guztiak, eta nartu bidea representazioa handi bat. Hain horiz, batzuk bakar esan, pixka borrobitzeko planek etxatu gana, eta nahi nozan, generazioko, amizte generazioko enpresa bat, azkenean dik, ikusten dut, karrera relegoz bat bezala. Azkenean karrera relegoz batean, hartzen da testigua, aurreti da, niko gana, norpeak enbiagoz altzeka, eta relegorrekin aurrea enbiago. Horan, testigo hori izaten da, pasatzen den esperientzia, pasatzen den desarrollo duen aurreko, aurreko generazioak hori da. Horan, norpeak enbiago bere karreria, eta enbiago badinak, urrengo testiguan behar dio nahi ere, lan hori, jak konotako esperientzia lana hori pasatzeko. Hortan, azkenean da, karrera relegoz bat, beste generazioko enpresa bat aurrera atzeko. Zaila da, zirkustantziak, inguruek, gauzak aldagutzen dira, urtiekin, epoka bakoitzak gauzak diferentia dira, eta generazio bakoitzak, frente behar dugu, gauza desberdineta. Eta egokitzu behar da, zirkustantzia horrein. Adibidez, ba, gure atxokan temporan akoratzea gara, ba, bilatzen arrein fresua eta bilatzen ez zaunen beste transporte, eta atxorak nintzen legeitxura, eta fabrika bat sortu zuan, eta fabrikaukan arrein fresua landu zen, jasintxu itxe zen, eta gero filetia, bezalde guztian urte guztian. Eta hain hon da, hainbeste urtetan, fabrik hori, legeitxun, baina gauzko, representante legeitxarrak, gurekin gazte-gaztetan atxonakin azizianak, eta bizituzien jorrekin batean, eta hainbeste legeitxar gurekin lanin dugunak, eta gaur genian ere, legeitxar talde handi bat ere, gurekin dakau lanian duteko.